zen zapaltzen lurra, bakarrik zapaltzen ziren liburuak, arropa, dena gainetik pasatzen ginen. Ja, kentzen zaizu hori jode, ikusiko nago norbait, enteratuko da norbait atxilotu nautela. Oso urduri jarri ninduen, zentorri zen ama, eman zion nola antsietate krisi bat. Eta zen hori erdire dardarka, pikola ere ikusi zuenean, llama una ambulancia. Nire amak azkenean ez, eta hor. Zeratu nintzen apur bat lasaitzen, eta ean hor ezagutzen nuen, ean hori biltzen zen hemen, ean hori biltzen zena. Ze militantzia klasean duen ni, eta zer. Kriston hostiak, eta bueno, horren ez baduzu hitz egiten Madrilen izango da okerrago, eta gero jasi ziren. Bueno, pues Madrilen torturatu behar zaitugu, eta hori izango gogorra entzutea. Torturatu behar zaitugu. Beraiek onartzen dute. Zaten dute, gu torturatzailea gara. Hemen da gure lana informazioa ateratzea, eta horretarako torturatu behar zaitugu. Eta hori hostia, zaten dut, hau. Gero mehatxu asko ama eta neskalagunarekin. Ama ikusi duzu nola egon denan Kriston jasarpenan eratzetik, toki guztietara, itogarria. Eta ja, 27an, kotxean nijola, eta ikusi nuen, batean atera zela kotxe bat, martxan gainera, ez dakiz abiadura egongo ginen, baina gurutzatu zen batean aurrean, eta nola nijoan martxan, batean gelitu nuen kotxea, eta atzetik eman zidaten kolpe bat. Eta hor hartu nuen mina, bizkarrean, eta kriston gogoa txala, botatzeko eta esan nien hori gaztinen gola, eta hori ziren ja pipekin eta nahiko bortitza izan zen guztia, atera ninduten, eta berehala beste kotxe batera, bai. Eta, 5 minututan geuden ja Guardia Zibilaren egoitzan Iruñan. Han sartu ninduten kalabozo batera, eta, berehala hasi nintzen ja ahotik odola botaka, esan nion Guardia Zibil bati, larritu ziren pila bat, hor kriston mugimendua, korrika eta berehala eraman ninduten ospitalera. Ospitalean, goatzen dut hori sartu ginela plakak egiteko gelan, eta hor, printzipioz bakarrik egon daiteke, hori zain bat, eta gaixo dagoen pertsona. Zer, dago radioaktivitatea eta hori guztia, eta hor, nik konturatu nintzen, momentu hortan, igual jende atzekila ni atxilotutan nengola, eta orduan erizainari esan nion, begira, naiz fulano, Alberto López Igorra, Barañengo atxilotutan nago, eta mesedez komentatu norbaiti, hori, hemen nagola, eta ikusi zutenean nengola erizainarekin izketan, orduan kriston hostia eman zioten eriari, eta sartu ziren bortizka, oiuka, eta erizaina esan ez, ezin zuten, gela hortan debekatuta zegoela sartzea, kriston arriskua zegoela radioaktibitatearen gatik, haiek esaten zuten plakak egiterakoan barruan egon barko zilan nik ezin egiteko inorrekin, Hospitalean ere izan zen, gero ja sartu ninduten gela batera, eskinean hori odola zegoela, horman jarrita nik uste nahi eta jarriko zutela pizkate inpresioa, eta hori ja eman ziaten zabor poltsa bat, eta esaten ziaten, galdera bakoitzean egin behar duzuna da poltsa usaintzea. Duan egiten zizkiaten galdera, nik ez neukan ezer erantzuteko, eta duan hori, erantzun bakoitzean hartu behar nuen poltsa eta usaintzeko eta jakiteko hori esaten zidaten, torturaren usaina nolakoa zen eta hori guzti. Berritxago kalabozora eta ja bueltan, gauen ez dakiz ordutan, ja zuzenean etorri ziren argazki batzuk. Mai gainean argazkiak eta ea ezagutzen nituen, eta bereziki izen batzuk, hor azpimarratzen zuten bereziki horien inguruan hitz egin behar nuela, eta banekiela nondik ibiltzen zirela lanean, eta hori guzti. Eta hortik aurrera hasi ziren boltsa jartzen buruan, estutzen pila bat, gero ere eskua lotutak atzetik, eta gero sorbaldetan ere, nolabait uste nola ez mugitzeko, hor zaudenean duzun aukera bakarra da, mugimenduekin nolabait arnasa hartzea edo askatzea boltsa gainetik, eta oso gogorra nola lortzen zidaten. Eta boltsa kendu eta sesioen artean, noizbait atzetik nik espero gabe botatzen zidaten ur pila bat, ur hotza hola gainetik,
suposatzen du zela pixkat despejatzeko nire burua, zen hor gelditzen zara lur jota, eta hori etengabe, eta ja, ez dakit, eramantxa kalabozora, buelta, ez dakit, hori nahiko konstantea izan zen, eta ja luzen momentuan, hori jasen nuen gehiago, eta ja santziaten, esan behar duzu, hau dela ez dakiz zer, bestea dagoela ez dakin nun, eta ja, esan nien, ni ja ezin du gehiago, bestela hemen geldituko naiz, edo bukatu nerekin, edo. Eta, sinatu nuen paper bat, eta hortik aurrera, egun bat izan zen gutxi gora bera, hori, egiten zizkiaten galderak eta erantzunak, eta hori memorizatzeko, hori, etengabeko saioak, errepikatzen 1000 aldiz esaldi berdinak, eta bitartean, bi edo hiru egun horietan forensea etortzen zen, eta 2 aldiz berarekin nengoen, eta lehenengo momentutik, atera baino lehen, kentzen zizkiaten kamiseta, prakak eta begiratzen goiti bera nituen markaren bat eola, eta ez esan ezer, bestela hau jarraituko dugu, txikituko zaitugu, eta gainera forensearekin nengoenean usten zuten atea pixkat irekita, eta hortik egiten zizkiaten keinu batzuk, como ez esan ezer, eta ni forenseari esaten nion, argi nolabait zegoela ze egoeran nengoela eta zer egiten ari ziren. Tipo batek altoa eman zidan, gelditu nintzen, bertatzen nuen igual istripuren bat edo izango zela, dokumentazioa eskatu zidan eta eman nionean esan zidan Guardia Zibila zela eta atxilotua nengoela. Kotxea utzi behar izan nuen albo batean, hartu zuten Guardia Zibilek kotxea eta eraman zuten, eta sartu ninduten kotxe batera. Orduan, momentu oso bortitza izan zen, berez atxiloketa lasaia izan zen, baina niretzat oso momentu bortitza izan zen, nola mantzen dana. Eta burura etorrizitzea lehenengo gauza izan zen, ostia, norbaitek jakingo du hemen gainera errepidean inorrez dago, ez da, autobian bai, baina errepide horietan soilik ibiltzen gara herrietakoa garenak, ez? Eta justo kasualitatea, atzetik beste kotxe bat zetorren eta nire herriko batzuk ziren, orduan reflejoa izan nuen, pikoloen kotxean bentanilla jaitsi nuen eta abisatu nien atxilotzen ari nindutela. Miaketak iraun zuen, ez dakit, 6 bat ordu edo nik uste dut egon zirela, herriko etxe badenez, nahiko handia da, eta miaketak luze jo zuen, etxeko miaketak. Dena hankaz gora utzi zuten, baina momentu guzti horretan, ni nahiko lasai izan ninduten eta ni nahiko lasai egon nintzen. Bidaia Madrilera ja horra hasi zen, kotxean sartu bezain pronto ja esan zidaten egoera aldatu zela, ez zela tratua izango Iruñan bezala, hor nahiko lasai egon nintzela eta ja hasi behar nintzela haien galdere irantzuten, bestela jakingo nuela zertzen infernua, hori zen erabili zuten hitza, ez? Eta horra hasi ziren kotxean, ondo goratzen du, joaten ziren gidatzen Guardia Zibil bat, beste bat aurrean, eta gero nire ondoan, ni erdian joaten nintzen, nire ondoan beste Guardia Zibil bat eta beste Guardia Zibil bat, ez? Bidai osoa joan nintzen, buruan garte artean sartuta, oso postura bortitzean, eta hori, nire eskuineko Guardia Zibila zen galderak eta egiten zizkidanak, jarrera aldatzen zuen, batzutan saiatzen zen, ni konbentzitzen, kolaboratu gurekin, hobeda zuretzat, esakizer, eta beste batzutan aldiz, esten zen, badakizu ze egingo dizugun, kontatu, badakizu zuke ze metodo erabiltzen ditugun, kontatu ze tortura metodo dauden. Benga, zer entzuten duzu hortik, esakizer, eta ni isilik joan nintzen bidai osoa, eta ondokoak aldiz, erabiltzen zuen metodoa zen, oiukatu, mezarandea, demora guztian oso bortitz, ez? Tartekare eskuinekoak jasotzen zituen deiak, eta berak esaten zidan gero eskegitzen zuenean zirela Madrilgo Guardia Zibilak, nire zain zeudenak, eta esaten zidan, ez? Begira, galdetu didatea bero ondo portatzen ari zaren, eta esan diet, oraindik ez duzula gurekin kolaboratu nahi, ez duzula hitz egin nahi, ez duzula ona izan nahi, orduan esaten diate, ona izan behar duzula, bestela jakingo duzula zer den ona, eta jakingo duzula zer den infernua, gogo asko dutela zurekin egoteko, desiatzen daudela zu iristeko, denbora guztian horrela ezan, ez? Olako 2 irudei jaso zituen, eta nik uste erabiltzen zuten zera zen, ni urduritzea alik eta gehien,
iristeko Madrilera oso egoera tensuan, ez? Eta ezer galdetu gabe ja zuzenean hasi ziren poltsarekin. Poltsa jarri zidaten buruan, orduan, bueno, poltsa estutzen hasi ziren, eta baneukan hori, ez? Karo, poltsa estutzerakoan ni oldartzen nintzen, saiatzen nintzen poltsak heltzen, orduan, Guardia Zibil batek besoak eusten zizkidan, beste batek poltsa egiten zian, eta beste batek hankak eusten zizkian, ez mugitzeko, ez oldartzeko, eta, bueno, hasi ziren, galdeketekin, ez? Pertsona ezberdinen gainean, nire militantziaren gainean, bazekiten Ezker Abertzalekoa nintzela, zertan nenbilen, olako galderak eta egiten, ez? Eta esan zidaten, deklarazio bat egin behar nuela, eta ja galdera botatzen hasi ziren, eta erantzunak izan behar ziren haiek esaten zizkidatenak, eta erantzuten ez banuen, edo galdera horiei haiek nahi bezala erantzuten ez banien, poltsarekin jarraitzen zuten, ez? Etengabe. Eta esan nien edo zer gauza erantzungo nuela, eta buruz ikase hasi zidaten deklarazio poliziala, ez? Errepikatu nuen, ez dakit, 15 aldiz edo 20 aldiz, haiek galdetu, nik erantzun, haiek galdetu, nik erantzun. Horrela, denbora guztian irainak, une guztian esaten zidaten infernua zertzen ezagutuko nuela, jarraitzen baldin banuen isilik, esaten zidaten psikologo berenak eretzi dela sortuko zidaten trauma kenduko inoiz, ez? Beraz, oso benuela haiekin kolaboratzea, oso egoera bortitza, oso bortitza. Alberto kontatu duen bezala, nire kasuan ere forenseko gelako atea pixka zabal ikusten zuten eta haiek hor zeuden, orduan ez neuka nadorerik forensari esateko gertatzen ari zena, pentsatzen nuelako okerrera egingo zuela egoerak, ez? Eta gure kasuan ere egontzen beste elementu bat, ni atxilotuta gero atxilotu zituzten, gurekin batera kausa berdinean dauden Noe López, Amaia Legarra eta Maita Lentxaurraga, ez? Eta guri adibidez, gure abokatuek Garzonen protokoloa eskatu zuten, eta gerora jakin nuen onartu zutela. Orduan, horrek ekarri zuen, adibidez, kalabozuen grabaketak egon zirela, gero ikusi den bezala, hutsune askorekin, oso gaizki grabatua egon da dena, eta ez dute inolako, nola esaten da, ¿cómo se dice? Garantiekin egindako grabaketak izan, ez? Hau da, haiek moldatu dituzte eta izan dituzte bezala, eta gure kasuan ere onartu zuten konfidantzazko mediku forense bat egotea. Eta azken egunean konfidantzazko mediku forense horrek bizitatu gintuen, ez? Baliogarri esan zen, maila batean, norbait, konfidantzako norbait ikusteko aukera izan denulako, baina nire kasuan ez nuen ezer sinisten, orduan ez nekien beren ganako konfidantza izan ezaken ala ez, ez? Ez nekien benetan konfidantzazko mediku bat zen ala ez, eta kalean gaude, baina oraindik ere sententziaren zain. Epaiketan ikusi ahal izan zen bezala, eta denborarekin ikusi ahal izan dugun bezala, kale borrokaren kontrako operazio bat ustez kale borrokaren kontra izan zen operazio batek eman zuena izan zen, hortik abiatu eta militantzia politikoa, baina Euskal Herrian aldeko borroka edozein konpromesurako horren kontrako operazio bat izan zala, ez? Maila batean jantzina izan zuten politikoki operazioa. Orduan hortarako erabili zutena izan zen, hori segi eta ekin kasu honetan, ez? Guazen egitera, guazen bilatzera, ikusten da gure kasuan epaiketa oinarritzen dela soilik polizia egoitzan egindako deklarazioetan, ez? Eta izan zirela deklarazio batzuk behartu zizkigutenak egitera, haiek nahi izan zuten moduan, eta oso ondo prestatutako galderei erantzuten behar izan genien, ez? Atxiloketa pila bat, sarekalak, zerrenda beltzen kontua, eta horra azkenean, jende asko, herrietako militantzia, baina maila guztietakoa, herri mugimenduan zeudenak, Ezker Abertzalekoak punto de miran kokatu zituzten, ez? Esaten duguna, azkenean, kriminalizatzeko bai gazteria, zein Euskal Herriaren aldeko borroka, ez?
zentzu bat. Barruan, beraiek ere kriston lan politikoa egiten dutela beraien interesei begira. Lan politikoa, txantaiarekin eta errepresioarekin, baina da guztiz informazio politikoa eta... Gure ustez, sententzia posible bakarra absoluzioarena dela, ez? Zuk esan duzun bezala. Ikusita gauzak moderatu ziren, operazioa beraren iturburua zein izan zen, eta gero epaiketan zehar agerian geratu delako deklarazio polizial lanak torturapean lortutako deklarazioak zirela, ez? Orduan ja hortik abiatuta, gure ustez hori, absoluzioarena da aukera bakarra, ez? Hori da guk pentsatzen duguna, baina gero errealitatea da, entzutegi nazionala dugula aurrean, entzutegi nazionala errepresiorako beste bitarteko badala, ez? Estatuak erabiltzen duen errepresiorako beste bitarteko bat dela, eta Euskal Herriraren kontrako bitarteko izanik, horretik espero dezakeguna gutxi dela, ez? Ez dakigu zer gertatuko den, baina egia da azkeneko hilabeteetan ere ditugun aurrekariak ez direla oso itxaropentsu egoteko, nire ustez, ez? Orduan, hor dago adibidez.